Baina Mikelen sekretua badakizu? Bai, eta oraintxe kontatuko dizut. Ez, ni ez naiz Galder, bere anaia bikia naiz. Nora zoaz? Banoa, ezin naiz hemen geratu. Eta gure proiektua? Beti geratuko zaigu Skype. Badaukat, mundu honi buruz dakiun guztia gordeko duen sekretua lortu dut. Eta kontatuko diazu? Bai! Kaixo lagunok, hautxe albisteak 2.0 da. Telebistan, Hamaika Telebistan, mundu osorako egiten dugun saio bat, internetez ikusi daitekeen saio bat. Azkenean, Euskaldunok munduko herri bat gara, eta hala ibiltzen gara gure saio honetan eta beste hainbatetan ere. Bai, Euskara hizkuntza globala izan behar duela errepikatu berri digu Euskaldunoi Bizen Partal lagun katalanak. Munduko hizkuntza bat, Google bilatzailean, edo YouTubeko bideoetan, edo gure blogetan normal bidaiateko hizkuntza bat. Eta horrela adibidez, normala izango da Mikel Laboaren kantu bat, brigadista euskaldun batzuek abestea palestinar abeslari batekin, estudio batean grabatu eta sarean ikustea. Yala, jarri beza, jarri... Bost kontinente eta globalizazioari aurre egiten dioten internazionalistak maite ditugunez, gure herria bost kontinentetan lau haizetara zabaltzen dutenak ere beharrezkoa izaten dute internet. Munduko herri bat izango bagara, gure hizkuntza, gure ekonomia eta kultura, ohiturak, kezkak eta protestak internalizatu beharko ditugu guk ere. Munduko herri izan nahi dugulako egiten dugu besteak beste saio hau. Eta telebista parte hartzaileagoa bultzatu nahi dugunez, zuek ere beharrezko zaituztegu. Zuen bideoak eta ideiak. Kritikak eta proposamenak. Mezuak eta erretuitak. Eta okurritzen zaizuen guzti hori ere. Horregatik, telebista saio hauek interneten jarri eta zabaltzen ditugu. Sare sozialetan programei buruz berba egiten edo komentarioak egiten saiatzen gara. Facebook orrialde batekin hasi dugu ikasturtea, Twitter ere erabiltzen jarraitzen dugu. Eta albisteak.euskalherrian.info bideobloga elikatzen dugu saio guzti hauekin. Bost kontinentetan ditugu ikusleak, jarraitzaileak, munduan zehar badaudelako euskaldunak, edo Euskal Herriko berri jarraiten dutenak. Mundu osoko egiten dugu horrela gurea ere. Gure saioa gaur, Deustutik beharrean, Pasaiako portutik munduko itsasoetara doan itsasuntia izango da behar bada. Bost kontinentetan izan nahi dugulako euskaldun. Ona bostekoa! Kilometroak 2010, urriaren 3an, zatoz lezora, ona bostekoa. Polita Asier Altuna eta Pasaitarrek eta Lezotarrek egindako ikusentzunezko lan hau ere. Azken finean, munduko herri izan nahi dugulako ari gara honetan. Ari gara lanten guzti hau, ari gara dantzan. Bai hori, dantzan Euskal Herrian.
Dancing in the Basque Country. Iñaki Goikoetxeak eta bere lagunek bideo honetan erakusten diguten bezala. Zuberoatik Arabara, herriz herri eta tokiz toki. Munduko herri bat, azken finean.